Euskal Herriko ikasle mugimendu osoari dei egiten diogu azaroko 28ko greba deialdietan parte hartzera, tokian toki. Ikustegulako beharrezkoa hezkuntza sistema zapaltzaile hau salatzeko eta modurik hoberena iruditzen zaigulako. Eta azaroaren 28 aukeratu dugu beharrezkoa ikusten genuelako ikasturte hasieran egitea eta ez ditxo egitea martxora arte normalan ohikoak izaten direnean manifestazioa. Bueno, aste honetan zehar aderiko dire gure aldarrikapen zehatzak, izan ere guk banatu ditugu 7 ildo desberdin, eta horietako batzuk dira adibidez Euskal Herria, pedagogia eredua, aniztasun zapalduak, orduan aste honetan aderiko ditugu aldarrikapen zehatzak ildo bakoitzeko. Baina, bueno, orokorki erranda edo, gure aldarrikapen nagusia da nahi dugula hezkuntza eredu propio bat, publikoa izango dena, euskaldun izango dena, feminista izango dena, denontzat izango dena eta gurea izango dena, eta ez dena izango ez Espainiar estatutik, ez Frantziar estatutik inposatua. Hasiera batean, eskualde bakoitzak edo ikastetxe bakoitzak erabakizun ze ildo aukeratuko zuen eta ze ildotan borrokatuko zuen zehazki. Eta aste honetan egin dire ikastetxe bakoitzan ildo hoiekin lotura duten ekimen desberdinak, bai aldarrikatuz komunak edo bertze hainbat gauza. Eta bueno, hori bilduko ditun edo mobilizazioa izanen da azaroko 28ko greba, eta horregatik ulertzen dugu greba hau ekimen guzti horiek bateratuko ditun ekimen bat bezala eta ikasle guztiak elkartuko garen ekimen bat bezala. Azkenean beharrezkoa ikusten dugulako denak elkartzen bagara askoz zein da erraundiago eta indartsuago izango garalako salatzeko hezkuntza sistema zapaltzaile hau eta denon artean Euskal Herria hobeago bat eraiki dezakegulako. Hezkuntza paper garrantzitsua jokatzen du sistemaren birproduzterako, azkenean beraiek zenbaki sumisoa nahi dituztelako eta beraiek esaten dutenari men egitea nahi dutelako, baina guk horrekin adostu nahi dugu, azken finean beti saiatu direlako txikitatik guri bai genero rol banaketa bitartez eta diru gozez beraien ikasle sumisoak ez daten eta zenbaki bat soilik, eta guk horrekin adostu nahi dugunez beharrezko ikusten dugu sistema hau aldatzen. Bueno, guk azpimarratu nahi duguna gehien bat da hori, gu bagarela subjektu politiko bat, eta horretaz kostiente izan behar garela, eta komentatu dugun bezala hezkuntza da sistemaren birprodukziorako tresna bat edo, eta bueno, sistemaren balorea jasotzen ditugu txikitatik, orduan guk aintzat hartu nahi dugu bagarela subjektu bat, eta bagarela borrokatzeko gai, eta horrela sistemari aurre egiteko. Guzti honengatik, zapalkuntza honeri aurre egin behar zaiolako eta ikasle guztia garelako aurre egiteko gai, deitzen diegu ikasle guztiari aktibatzeko, mobilizatzeko, indarra izateko eta indarra emateko gure hezkuntzari eta parte hartzeko azaroko 28ko greban.